Kaixo, azenarioak. Azenarioen politikoa zitzeringo dizuet. Baina ez naiz zigorraz eta azenarioaz aritzen den politikaz jardungo. Horretarako, aski baitugu egunero Espainiako barne ministroaren adierazpenik kaso egitea eta horrek zinez asko jetxiko luke egin genezaken edozein azalpenen literatur kalitatea. Eta ez naiz alaber hemen ikusten den kolori nagusiaz ariko. Ez, Julgenak idazle, olerkari, dramagile eta kritikari literario ezkertiarrak utzi zigun azenario liburua hitz egin nahi dizuet. Izan ere, aipatu Renar poetari bere herriko alkate hautatu zutela, politika eta kultur lagintzak nahasi behar ez ziela leporatu zioten orduko akademikoek. Ark ordea, hau jardetzi zien. Politikaz ez arduratzea, bizitzari azola ez ematea litzateke. Egun, politika zereginetan arteko beste baten moduan hartzen den arren, haren jaterrizko esanaia, ordea, justo alderantzizkoa zen. Beraz, jendartea politikaren barnean ulertu hoi da testu klasikoetan. Nola baita salduta, idazle klasikoentzat, Aristotele barne, politika egiterik ez eukanak ezin esan ez da gizakia zenik ere. Politika konzeptua sortu zenean animaltasun izaera gainditu ahal izateko modu bakarra politikan aritzea zen. Eta gaur egun halaxe dela uste dut nik. Hau da, politikan parte hartzerik ez daukana, nekez har liteke gizakitzat. Horregatik, politikan esku hartzeko debekuak, persona jendarteaz kanporatzeko alegina ere bada izan. Asmo, baztertzaile bezain totalitarioa. Horretaz konturatu zen Julgenak 19. mendean, ala azenarioa nola historia arruntak liburuak idatzi zituenean. Bere personaiek ironia idatzi zituenez, animaliak gizarteratu egiten zituzten eta gizakiak berriz ergeldu paradoxen bidez, duintasunik gabeko mundua zer izango litzateken azaldu nahian. Julgenak bakezaletasunaren eta antiklerikalismoaren aldekoa zen. Bere idazkera erraz eta zuzenak, baita bere zintzotasunak ere, testu multzo estimagarria bezain ona eman diote literaturari. Eta haietan, ikasgai garden bat ez ahaztu. Politikaz ez arduratzea, bizitzari azola ez ematea litzateke. Gaur, hori dena aldarri dugula hemen begiristakoa da. Eta gogoratu, euri berberak sortarazten ditu osinak eta loreak. Gora azenarioa. Hemen goitikan begiratuta, hau da jendetza mardula. Kolorea ere naranja degu, ezin errez disimula. Gaur hemen dagon paradoxare, enun usteko sekula. Plaza Espainian aldarrikatzen, libre izan nahi degula. Leku denetan defendatu nahi, genuke gure auzia. Nahi izatetik noizbait lortzera, naiz badagoen jauzia. Plaza Espainia izena dago, nahiko garbi ikusia. Haiek izena jarri zioten, eta guk beste guzia. Donostia data abuztuan, ez da izaten nobedade. Turistak ere etortzen dira, ingurura alde zalde.
horregatikan gure oiua, ozen egin beharrez gaude. Gure aldarria entzun dezaten, Maria Kristina nere. Maria Kristinak zabaltzen du bai, glamurra eta itzala. Oraindik ere zabalik dago, gure herrikoak bezala. Nahiko genuke turisteko ona, behiratzea bere ala. Hau baita mundu osoan zabaldu nahiko genuken postala. Donostia da hain ospetsua eta eder ustekoa, baino arazoak Euskal Herriko herri oron antzekoa. Gaur eta hemen marraztu behar degu postal perfektoa. Herri osoa kalean eta naranja kolorekoa. Hemen gainetik begiratuta, ze postaleta, ze paisai. Globo naranjenpean jarrita, zenbat kolore eta bisai. Epaile baten agindupean, etorri zaitezte lasai. Eta parean herri oso bat edukiko duzu ezan.